Euskararen etsaia. Gogoratu behar dugu, kasu honetan, 9 obretako lanpostu atera zituela Zizurgo udalak, 9 horietatik bati hizkuntza eskakizuna ezarri ziotela, eta epaitegiek hori ere atzera bota dutela, ez? Beste kasu batzutan, beste epai batzutan, hitz egiten da proportzionaltasunaz, hitz egiten da lanpostuak herritarren arretarekiko duen harremanaz, eta kasu honetan ikusi dugu horiek demostratuta ere, eta horiek ongi argudiatuta ere, nolatan epaitegiek atzera bota duten euskaraz dakitenekiko diskriminazioa dagoela argudiatuz, ez? Beraz, guri iruditzen zaigu, ba, guzti hau badela oldarraldi juridikoa, baino baita, ez, estrategia baten barruan badagola. Estrategia baten barruan esaten dut, bai, euskararen sustapenaren kontrako estrategia bat, euskararen irakaskuntzaren kontrako, ez, jendea, euskara ikastera animatzaren kontrako estrategia bat, eta azkenean guzti honen atzean ere badagola ere hizkuntza eskubideen urraketa bat, hizkuntzen mailakatze bat ere inposatu nahi digutela, hau da gaztelania euskararen gainetik egon behar duela gizarteko esparru ezberdinetan, eta azkenean horrek egin ari dira herritarren mailakatze bat ere, eta nola izan behar dugun eta nola hitz egin behar dugun ere ezartzen ari dira, ez? Ikusten dugu, argudio ezberdinak ematen dituztela epaitegiek, baina beti toki berera garamatzala da, pertsona batzuk euskaraz hartatu ez badute nahi ematen duten zerbitzuan, horretarako eskubidea dutela, ez? Eta eskubide hori ez da existitzen. Beste edozein baldintza ezartzen denean lanpostu publiko bat eskuratzeko, horiek betetzen dituzte eta inork ez du kontrakorik argaudiatzen, aldiz euskararena ezartzen denean, hor ikusten ditugu zer nolako jarrerak dauden ere, gizartean bertan ere, politikaren arloan ere, eta hortaz, nik uste dut, hau badela afera bat, giza eskubideen kontrakoa, eta gutxiagotuta gauden kolektiboen eskubideen kontrakoa.